dakit hor jarraitzen duen, bai, afunda. Bueno, azken txampara heltzen gara. Ointakagu oso momentu dinamikoa, eta nik uste ere aberatsa. Orain hasiera emango diogu mai inguruari. Hurbiltzen bazarete, poliki-poliki islariok. Lehen hitz egin dugu, ez da, ea posible dugun gramatika partekatu bat lortzea, hor galdera bat ikusi dugu. Hezkuntza, hizkuntza, hezkuntza, sorkuntza, hezkuntza, sozioekonomia, hezkuntza eta sorkuntza eta arteak. Eseri nahi duzuen tokian, bai. Eta gurekin egongo dira mai inguru honetan. Poliki-poliki joango gara esertzen, patxaraz, eh? Con tranquilidad. Gesto de subir al escenario con tanto cable, gafa, mascarilla... Beta horrekoekin, maskararekin, kableekin, agartokire igotzea... No ba. A ber, Sabinek behar du aldi bereko itzulpena. Sabin necesita... Bai, parece ser que están en ello. Si viéramos que tenemos problemas para que bai. Sabin pueda seguir balego, con la traducción simultánea... Aparatoak erabiltzeko... La cuestión es que necesitamos que estemos todos cómodos en la conversación. De no que los me dicen, saben que están solucionando bai, el problema. Dira, bueno, orkestuko ditut gurekin daudenak, handit, dakago Aizea Barzenilla, Sabin Azua, Aran García Lekue, eta moderatzaile lanak egingo ditu Nora Salbotxek. Nora Salbotz, iruñerra, nafarra, magisteritzan, aurra hezkuntzan eta psikopedagogian graduatua da, landa eremuko hezkuntzara ditua eta psikomunikazioan masterra. Mondragon Unibertsitatean eta Nafarroko Unibertsitate Publikoan irakasle aritutakoa, gaur egun Amaiurko Eskola Zuzendaritzan eta Baztango Herrietako Eskoletako Koordinazioan dabil, ibilbidean hitza, noraren ere. Ikasiko, Herrizitzaileen Sareko, Esku Ikaskuntzaren Hezkuntza Lantaldeko kidea, Plaza Utxakide eta bertzain bat elkarte eta egizunetan ibilitakoa. Eta laguna. Eta noraren eskutik, bueno, ba, gozatuko dugu solasuntatik. Ea Sabinek posible duen ondo jarraitu, eta bestela, ba, bueno, bilatuko dugu modua, hizkuntza ez izatea lotune izan behar du hizkuntza, eta ez muga. Deguzunean, nora. Ados, haitzen da, ez dala, bai. Sabin, ati, ya te están traduciendo? Ya te están traduciendo? Bai, bai, ari zaizu, bale. Egunon, bueno, ongietorri azkeneko txampa honetara, aipatu nahiko nuke orain txibili nahi zelakoz Daniele aditu ala gauza batzuk eta apuntatzen. Ezagutzaz eta jakintzaz edo hitz egin duelakoz, eta gogoratuko duzue irailaren 11ko foruan egon zinetenak, Asimoven kezka hori edo arrankura hori nola ekarri genuen, ez dela bere arrankura ura zenez, nolatan ezagutza zabaltzen zela, onditzen zela, garatzen zela, giza jakituria baino lasterrago edo azkarrago edo ez, eta hor bazuen kezka hori edo ez. Danielek aipatu du jakituria zer eta zergaitik galderei erantzuten jakitea badela, ez dela. Gaur gai hori jorratuko dugulako zemen, eta heldu nahi diot, beraia hitzea bana intzinean, bertze idei batei, ze aipatu du Danielek ere bai, nolabait badela ezagutza bat edo, que nosan berak ala errandu, nosan suministrado pacificamente edo ez dela, errandu. Eta, bueno, ez dakit, bake hori igual ez baian jartzearen, nire bi minutuko espitxo honetan, Jose Eustakio Romao, eren idei bat ekarri nahiko nuke. Bera Freire, Paulo Freire Institutuko sortzaileetako bada eta zuzendari izandakoa. Eta berak ezagutzaren geopolitika batez hitz egiten zuen, tarraten zuen ezagutzaren gramatika la paradigma berri bat baino, bizi diugun garai honetan, ez, Danielek deitu dio ziurgabetasunarena momentu batean, ez, edo bertze batzuen dakoa kaso posmodernidadearena edo gainmodernidadearena izan den dena, norberak jarri dezaiola nahi duen izena, ez? Bere, bueno, ikuskeren baitan, eta
Bueno, ba, garai hoietan, ba, geopolitika ezagutzaren geopolitika berri bat edo behar genuela erraten zuen, eta berak aipatzen zuen, aitortu beharko dugula, edo dela bengoagatik edo ez, ezagutza sortzeko eta enuntziazio zientifikoa egiteko toki desberdinak badirela, ez? Eta orain hau aipatu dudala, ez ezagutza beraz ez dela bakarra, eta orain hau aipatu dudanean, segurazki toki errandu danean, urruneko, ez da geopolitika hitz egin dudan, ez ba, urruneko, ez, eremuetara edo, ez, planetako bertzetoki batzuetara, ez, mendebal, hau ez den bertzetoki batzuetara eramango zintuzten buruak, ez, ba, bai egia delakoz, ez, aitortza hori egin behar dugulakoz, gure etnozentrismoak eta gaindituta, ohartzeko bertzetoki batzuetan ere ezagutza egiten delakoz, ez. Eta, bueno, horrera ino, ez, bere Romauren aldarria, beraz, formulazio zientifiko epistemologikorako bertzetoki batzuk badirela, eta nik horre gehitu nahiko nioke, eta horrein gaitza emanen diet, pentsa dezakegula ere bai, hurbileko tokietan, espazioetan edo ez, jarri dizuen, nahi duzuen izena ez, jarri dizaiok egu hijito herria izena, baserritarrak izena, Danielek errandu ez dakiela, eta nik hori baserritar, nire herriko baserritar bati ikasi nion duela urte pila bat, esaldi hori, horrek ez dakiela, ez? Transkolektiboari, gorputz divergente guzietan gertatzen diren ezagutza eta ekoizpen horiei denei, ez? Aurrak izan daitezke toki hori ere bai, ez? Edo gazteak, gure ikasleak eta ber. Hauek erranta, ez? Danielek errandu sortu behar dugula, eragin behar dugula aldaketa bat, ez? Arazoen edo ebazpenean, ez? Eta akaso galderanetan ere bai, ez? Hori gitzen dio nik, ez? Galderetan ere akaso sortu beharko genuke, ez? Aldaketa bat, horrez? Galderak sortzeko orduan ere bai. Eta galderak gure eremu motx edo, ez, hezkuntzaren eremu motx, bueno, zabal ere bai, honetatik haratago formulatu nahi izan ditugu gaur, eta horretarako gurekin gaude gaur, Aran García Lecue, esker mila honitzaran, bera Ikerbasque eta Donosti International Physics Centerreko ikerlaria da, bere arlo zehatza, ea ongi erraten dudan, Aran, bere arlo zehatza nanoelektronika komputazionala da, eta bere ikerketa ildo nagusiak lotuta daude elektroiak nanoeskalan garraiatzeko simulazioekin eta nanoegituretako elektroi prozesuen ikerketarekin. Vale. Beraz, Aranek nanomunduko biztanleen garrantziaz jabetuta edo mundu txipitxo horretan aritzen da, ez? Eta noizbait erran izan du legoetan aritzearen antzeko zerbait dela, ez? Aurrak legoetan aritzen direnaren antzeko zerbait dela, eta uste dut igual horrexegatik, akaso, gaur animatu dela gurekin egotera esker mila honitzaran, bai, orain Sabina aurkeztuko dut. Sabina es consultor, es asesor especializado en ayudar a las personas y a gobiernos en desarrollar estrategias de futuro. Eta lagundu egiten die. Le gusta debatir conjuntamente opciones de futuro y le gusta además apoyar el camino, ¿no?, hacia el cumplimiento de sus objetivos. Y quizás por eso, porque le gusta trabajar conjuntamente opciones de futuro y apoyar esos caminos hacia nuevos objetivos. Quizás por eso es que estoy entre nosotras, es que es Mila Unizan. Eta Aizea Barcenilla, horurrun dudana gaur, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea da, artearen historia irakaslea da, arte kritikoa da eta arte komisario ere bai. Haren ikerketa arloek museologiarekin, komisariotzarekin eta arte garaikidearekin zer ikusia daukate, beti ere genero ikuspegitik begiratuta, ez? Publikoa eta begiradaren eraikuntzaren bitartez diskursoak sortzeko moduak aztertzen ditu, eta noizbait erran izan duzu baizea, gauza desberdinetan aritzeak harin eta esna mantentzen duela, eta akaso horregatik, gauza desberdinetan aritzeak harin eta esna mantentzen gaituelakoz, akaso horregatik gaur gure artean esker mila honitza izea, aurkezpenak eginda,
galdera botako dizuet, galdera hiruei. Ikusiko duzuenez galdera berdintsua da, berdina da, baina bakoitzari bere eremuan kokatuko diogu galdera. Bueno, etorkizuna gero eta zalantzagarriagoa da, aipatu du Danielek ere bai, etengabeko aldaketen abiadura gero eta bizkorragoa da, ez? Informazioa bidarkatzen duen gizarte honetan, gure herritarren gizartearen ezagutza eta inteligentzia kolektiboa nola sendotu, hor bazen kezka bat, ez? Kultura, sorkuntza artistikoa, eremu sozioekonomikoa, zientzia, teknologia, esparru, horiek ekarren nahi ditugu regatik gaur, ez? Nola uztartzen diren, zer ekarpen egin dezaioket elkarri eta bar. Jakin nahi genuelakoz edo beren iritzia. Ezagutu nahi genuelakoz, haizea, zurekin hasiko naiz, bale? Haizea, ziurgabetasun testu inguru honetan, ez ezaguna den horren guziaren kudeak eta egin behar dugunean, ez? Danielek aipatu duen bezala, zer egin du arteak eta kulturak, ez? Edo zer egin beharko luke kontestu guzi honetan, ez? Eta galdera luzatuko dut, zer nolako harremana garatu beharko luke beraz hezkuntza sistemak kulturarekin eta artearekin zure ustetan? Ez, a ber, kaixo, orai? Bai. A mila esker, lehenik eta behin gombitea batik, eta uste dut iruron izenean hitz egiten dutela, esate dut nian ezakigula zer egiten dugun hemen. Eta nik errandi eta inzuzen ere horregatik daudela hemen. Gure mundu endogamiko honetatik aparte badelako zere asko ikastea. Asko postuan gara, baina, bueno, aldi berean espera dezagun, esan behar duguna interesikoa izatea, ez? Eta beste gauza bat esan behar dizena da, nik Manuela nire galdera erantzuna prestatua eta horri ekingo diot, baina gero Danielek egia esan erantzuna borobildu dit, ez dut ia nik erantzun beharrik. Esan duenean bere bederatzi puntoiak etera ditu, ze behar dugun gizarte honetan eta reflexibidad, incertidumbre, destruir, interpretación, kreatibidad, autonomia, inexactitud, inkompetentzia eta inutilidad guztiak dira kulturan lantzen ditugun elementuak, ez? Eta kulturaren bitartez lantzen ditugunak eta oso garrantzizkoak direnak kulturan, kultura bera ulertzeko eta kulturaren bitartez mundua ulertzeko. Beraz, benetan esaten dut, sentitzen nuela iaiaz nuela zer gehiago esan behar, ez? Baina, bueno, hoietan pixka bat sakonduz, nik bai aipatu nahi nuen, esan da eta esango da mila aldiz bizi garela momentu batean non informazio eta desinformazio asko jasotzen dugun, kompetentziei ere heldu die Danielek eta nik uste dut irakasle garen guztiok ados egon gaitezkela berak egindako kompetentzia eta inkompetentzia horren irakurketan eta nik uste dut orain informazio kantitate honetan bizi garela funtsezkoa dela kritikotasunaren lanketa, ez? Hori oinarrizkoa da, denok uste eta ados egongo garela horretan, eta nire ustez kulturak aukera ikaragarria ematen du kritikotasun horren lanketan aurrera egiteko. Alde batetik, kulturak sorkuntzan duelako oinarria eta sorkuntza askotan lortzen dugu bakarrik artearekin edo kulturarekin, eta nik uste dut Aranek ziurrenik ere esango digu honetan zer pentsatzen duen, baina sorkuntza beharrezkoa da bizitzako esparru guztietan, ez? Sorkuntza da munduari aurre egiteko modu bat eta munduaren galderak beste modu batean planteatzeko. Zientzian sorkuntza behar da, ze galdera bilatu behar dituzun erabakitzeko, ez? Galderi beste buelta bat emateko, baina nik uste dut egia dela kulturak dakala sorkuntza lantzeko eta garatzeko kapazitate berezi bat eta horregatik oso importantea dela sorkuntza eta kritikotasun horren uztarketa eta kulturak ematen dituela aukera asko horretan lan egiteko. Adibide batez, ni arte mundukoa naiz gehiago, baina literaturak zenbat aukera eskaintzen dizkugu utopietan eta distopietan pentsatzeko, ez? Posible litezkeen munduetan pentsatzeko edo gerta daitekeenaren ondorioak ikusteko. Nola jartzen gaitu kulturak askotan zinemaren bitartez, artearen bitartez egoera batzuetan, ezin ditugunak esperimento soziologikoak egin terribleegia litzatekelako, baina jartzen gaitu egoeretan non erabaki humanoak hartu behar ditugun, ez? Eta adibidez pandemia honekin ikasi deguna da, hoietako distopia kulturetan bakarrik existitzen zirenak, bat batean errealitatera etorri zaizkigula, ez? Eta hor aurre egin behar izan diegu,
Eta, bueno, ba, nik pentsatu nahi dut, askotan kulturak tresnak emate dizkigula, edo tresnak baino gehiago, emate dizkigula erramintak eta formakuntza bat, kapazitate bat, galdera horiei beste buelta bat emateko berriz ere, ez? Beste leku batetik begiratzeko galdera horiek, eta bueno, ikuspuntu anitz izateko, eta sorkuntzaren bitartez kapazak izateko, informazio guzti hori edo gora guzti hori aurre egiteko. Hori igual sarra bezala igual hori bitziko dut, eta gero ja sartu baitezke beste puntu batzuetan. Ados, eskermina honi zinteresgarria. Sabin, te formulo la pregunta a ti ahora. Que ikusiko duzunez galdera berdina da. En este contexto de incertidumbre, de gestión de lo desconocido, ¿qué papel juega la economía? ¿Es esa una renkudea que está honetan ekonomiak? Y bueno, un poco la pregunta, ¿qué relación debería desarrollar el sistema educativo con el ámbito económico, que es el que desarrollas? Es contar en eremuarekin. No voy a repetir lo de que no sé muy bien qué hago aquí. Eso ni queréis esango, ez dakidala oso ni zertan ari naizen hemen, baina tira. Pixka bat nire hausnarketa egingo dut. Creo que lo que decía eta iruditzen zait pasar de la sociedad del conocimiento a la sociedad de Danielek esan duen hori, ezagutzaren gizartetik ziurgabetasunaren gizartera igarotzea badela gaur egun dugun egoeraren isla. Eta enpresetan horri egin behar diogu aurre, ekonomian denek pitezenek MIT-ko irakasleak ere esaten du lehia bakarra herri batentzat hezkuntza sistema dela. Eta ez du arautua zitze egiten baizik eta gizarte osoak gaitasunak lantzeko egiten duen lan horretaz, galdera horiek egiteaz ere. Eta horrelako testu inguruetan lehiakortasuna garrantzitsua da eta zerikusia du hemen gizartean dugun aberastasun hori balioan jartzarekin eta kohesioarekin, ez dira antagonikoak. Eta horren inguruan gure burua ezten hasi beharko genuke. Funtsezkoa da. Eta askotan esaten da, ez da hartaren munduak ekonomiarekin zerikusirik du, ba niri iruditzen zait ekonomiaren erreferentzian dienetako bat dela, eta barkatu Mario Benedetti, galdera zehatzak egiten dira ekonomialariek gure buruari egiten diogunak eta artean bezala erantzunak ditugunean galderak aldatzen dizkigute, ezta? Eta hori da Danielek esan duena ere, ezta? Zuri legoak gustatzen zaizkizu, ba niri ere bai. Eta erabiltzen ditugu gainera eraikuntzarako, identitateak eraikitzeko, tresna gisa, gobernuetan, enpresetan, erakundeetan. Eta demagun guk eraikitzen dugu la kutxa bat eta usto gaur egun ekonomia horrelakoa dela, irekitzen dugu galaxietako lego bat eta instrukzioak izatea Hogwartseko gazteluarenak, ez da? Zer esan nahi dut honekin, prozesuare ikitzen ikasi egin behar dugula. Ekonomian alderdi batzuk garrantzitsua dira. Eta kontuan izan behar gara, desberdintasunak areagotzen ari direla munduan, sozialak, baita ere gure ingurunean. Nik askotan esaten dut, niretzat deigarriena gure herrian dela badela desberdintasun sozial gutxieneko herrialde bat garela, kohesio maila handia dugu. Eta gure hezkuntza ereduak, gure gizarte ereduak hori izan behar du helmuga. Eta enpresetan askotan esaten da erabateko ziurgabetasuneko testu inguruetan bizi garela, Danielek esan duena horri buruzkoa da azken batean. Eta hori ez da aldatuko, ez da egonkortuko, mundua aldatzen ari da eta horrela jarraituko dugu. Gain gainera, desberdintasunak eratzen ditu eta horrek horrela jarraituko du, modu berriak sortuko dira, ezagutza laster geratuko da zaharkituta enpresaren munduan. Zer ikasi dugu gai hauei buruz, hau hezkuntzara eramaten ikasi behar dugu ere? Zein integrazio maila dago elementu ezberdinen artean, ekonomian ez zaudenok esango zuen, zer gertatzen ari da?
elektrizitatea gero eta garestiagoa da, produkzio katea gelditzen ari da, arazoak ditu, txertoekin lotuta, mundua lotuta dago, herrialde guztiak elkarren artean lotuta daude eta prozesuak gertatzen ari dira. Afganistanik zergatik atera dira, estatubatuarrak litioaren gerra ari gara, orain txinatarrek dute haren gaineko kontrola. Beraz, beste lekuetan gertatzen ari den gauzak gure errealitatean dute eragina, eta prozesu hori hezkuntza sisteman integratu beharko genuke. Ekonomian gertatzen ari dena bizitzako alderdi guztietan gertatzen ari delako. Beraz, hezkuntza eredu berriaren bilaketa honetan kontuan izan beharko genuke ikusten ari garena. Bestelako galderak egin behar dizkiogu gure buruari, kontuan izan behar dugu enpresak pertsona komunitateak direla. Egiten dugun guztia, badira modu jakin batera antolatutako pertsonek egiten dutena. Artean, zientzian, enpresan, eta hor gaitasunak landu beharko ditugu. Danieli ez zaizkio asko gustatzen, ez da, baina nire ustez ikasi behar dugu jendeari irakasten lankidetzan aritzen. Gure gaur egungo ereduak ez du bultzatzen lankidetza, eta barkamen eskatzen dizuet, hezkuntzan ari zaren hori leia bultzatzen du jendearen artean. Leia ez da ondokoa ondoratzea edo haren gainean gailentzea, baizik eta zu hobetzea. Ezagutzarekiko pasioa galdu dugu, eta hori ikusten ari gara, eta zu jakingo duzu, ez da, ezagutzaren munduan zabiltzanez. Hori ez dago txertatuta gure hezkuntzaren sisteman hasi eta amaitu arte. Eta gainera ere badago beste oinarri bat garrantzitsua dena, eta da lortu behar dugula hezkuntzak eta gizarte osoak ikastea. Ikasten, jakin behar dugu nola ikasi ikasten, eta ez erabili jarraibide liburu zaharkitu bat. Hori esaten dugu enpresan eta horretan ari gara. Autoexigentzia, autoerantzunkizuna eta garapena izan behar ditugu kontuan. Galtzen ari garelako erantzunkizunaren kultura hori, prozesuaren kultura hori. Eta hori gizarteak bera garatu behar du ere. Konpromiso bat behar dugu, prozesu hori garatu behar dugu belaunaldien artean. Aran, zurekin orain bai? Eta galdera, beraz, ziurgabetasun testu inguru honetan, ezaguna den horren kudeak eta testu inguru honetan, beraz, zere induz eremu zientifiko horrek, markatu, ezagutza zientifikoak, eta zer egin beharko luke, zer egin izan beharko luke ezagutza zientifikoak, eta hezkuntzara ekarrita, zer nolako harremana garatu beharko luke hezkuntza sistemak zientziaren esparru horrekin. Galdera erantzuna hemen aurretik, esan nahiko nuke Eusko Ikaskuntzak gonbidatu nahuela nik uste dut zintzile egin naizelako, baina Eusko Ikaskuntzak ez dakina da nire bikotea margolaria dela eta nire aita irakasle izan dakoa. Beraz, nire etxean artea, hezkuntza eta zintzia beti egon dira oso oso naztuta, eta bueno, nire begirada agian pizkat hibridoa izan daiteke, zentzu horretan. Zora garri. Baina bueno, nire arlora joanez, zientziak, ziurgabetasun edo ezjakitasunaren egun hauetan izango du noski tradizionalki izan duen bere helburu funtzionala nik deitzen dio dana, ez? Zientziak ematen die gure arazoi erantzuna, zerbait asmatu behar dugu zerbaiterako erabiliko dugulako, erronka edo arazoi aurre egiteko zientzia dago, berotxe globala ez da konponduko zientzia eta teknologia gabe, zientzia eta teknologia gaitik ez balitz izango ez ginateke hemen egongo bilduta, egon ginateke bakoitza gure etxean atea sarrata eta barruan. Hori da benetan, zientzian nik uste tradizionalki gehiago landu den ikuspuntua do, ez? Baina nire gustatuko litzaidak ere, aipatzea zientzia ez dela bakarrik hori, ez? Azkenengo mende-mende terdian
iraultza zientifiko teknologiko batean murgilduta gaude, guztiz zientzia eta teknologia zinguratuta, batez ere gazteak, ez? Eta inguratzen gaituena ulertzeak eta zientziaren funtzionamendua ulertzea, ba, emango dizkigu ba, etorkizunerako beste erronka edo arazo berri aurre egiteko erremintak, baina ere bai, ba, zientzia da gaur egun kulturaren parte bat, ez? Askotan kulturan, kulturari buruz hitz egiten denean, pentsatzen da ba, artea, musika, literatura, eta ezetzako zientzia gaur egun dudik ez, ba, kulturaren parte handi bat da, ez? Eta ez da bakarrik erabilgarria den zerbait, eta zerbait problema konkretu bati erantzuna emateko garatu behar den zerbait. Ez, eta horregaitik, ba, Danielin niretik esaten zuenarekin, nik uste dut zientziaren kasuan, bereziki, berak esaten zuena la inutilidad, o la utilidad inmediata, hori da zientziaren pizkat como lastre bat, ez? Nik uste dut, saiatu beharko ginakela, gizarte bezala, horretatik askatzia. Uste dut, askeagoak izango gara dako, guratzen gaituena, hobeto ulertzen eta hobeto barneratzeko gai baldin bagara, kulturaki eta gainera, Itziarrek komentatu dio adibidez, nola Errenterian COVID-a etorri zanean, prezeundeten agertu zen erasoi aurre egiteko, ez? Bueno, ba, zientzian askotan inutilak, erabilgarriak ez diren gauzak egiten ditugula ematen du, baina ez dakigu etorkizunean baliogarriak izango diren edo ez. Agian bai, agian ez, ez? Baina hor daude, ez? Eta zuk esan duzun bezala ba, hezkuntzan, eta hezkuntzan barnean ba, zientziare bai, ez? Badirudi, bai, men arrexago ematen diogula filosofiarez, bai, inutila izateko. Bai, zientziare hezkuntzan bai. egon da beti, bueno, ni ez naiz, nik ematen dute Eusko Jaurlaritzaren klase, baina ordu gutxi, ez nago hezkuntzan nain zuen bezala, ez naiz asko atrebitzen, ez, hezkuntzarei buruz asko zaten. Baina bai, nire esperientzia bintzat da, ba, daudela ikasgai erabilgarriak, hor dago matematika, fizika, kimika, eta ez erabilgarriak edo, ez dakit nola esan, ez? Eta normalean, inteligentzia lotzen da erabilgarriak direnekin, eta kreatibitatea erabilgarriak ez diren horiekin. Eta nirentzako hori da, traba oso handi bat, eta bueno, guztiz okerra, ez? Eta hori ere aipatu du nolabait, inteligentzia kreatiba, aipatu du Danielek, ez? Eta izango litzateke bi hoien, ba, hibrido bat bezala, hitz hori erabiliz, ez? Eta nirentzako, ba, zientziari bizala, gustatuko litzaidake asko, jendeak ulertzea zientzia ez, begira, virus honek zer egin dugun, benga, konponbidea, behar dugu zerbait eta behar dugu orain eta zertarako zaudete zientzilariok, ez? Bueno, bai, hori ez ni konkretuki, baina noski baiet zientziak emango dizkigu orain dauzkagun erronka askoi erantzuna, dudik ez? Baina zientzia ez da bakarrik. Pedro Txenik esaten du la utilidad de la ciencia inútil, ez? Eta egian horri ba eman beharko genioke buelta bat, ez hezkuntza. Eta galdetzen zenioten zergaitik zeundeten hemen, eta ara non zientzia eta igualaiziak dakarren gaia, ez, momentu honetan hasi dira ja lotzen non bait. Badugu bideo bat, Aranek ekarri duena, eta primeran datorkin momentu honetan, justu hau komentatzen ari garenean, ez dakit posible duzuen bideoa, bai? Motxa da. Thank you.
parada ederra ematen diguna bigarren galdera formulatzeko. Hezkuntza denogara, galdera hau hiruen dako berdina da, bai? Hezkuntza denogara, hezkuntza jendartean eraikuntza ere bada hainbatean, ez? Afera beraz etiko politikoa da, hezkuntza. Pertsona erdigunean gertzean nahi badugu, pertsona ikaslea ez dena bezeroa, baizik eta subjektu politikoa dena, tresna garatu beharko genituzke zentroan, ez? Horretan laguntzeko, galdera iruendako berdina da, beraz, erderaz ere erranen dizuet. Decía que somos todas la educación y todos, que la educación es también parte... No te hace falta, vale, ya te la han traducido. Vale, es que ricasco. Esaten du ez duela behar, itzulpena. Zurekin hasiko gara, gero sabinta gero izia, bai? Bai, bueno, bideoa nik proposatzen nuen, ba, asko gustatzen zaidalako, ez, pizkat metafora gisa, ez, eta baita ere, Danielek esan da, spoiler pizkat egin du, Bera gaipatu duena, nola gaur egun zenbat informazio daukagun, ez, eta, bueno, zintzian asko hartatzen da, baina, eskortzen dut, arlo guztietan, ez, daukagun informazio, desinformazioa, estimuloak, nola leku aldetatik, etxe ondotik eta munduko beste puntatik, ez? Ordan oso garrantzitsua dela horren aurrean espiritu kritiko bat izatea, ez? Adibidez, hor bidean ikusten den bezala, denek dauzkate rekurtsoak onduan, baina ez dira gai ba, daukaten konpondu behar duten arazoa edo eta dauzkaten errekurtsoak batzen edo ez dakite gauza bati erabilpen ezberdin bat ematen, ez? Ura edateko da, jarri digute hor ura eta fruta bagozea baldin badaukagu, baina zai okurritu ere urakin bete dezaketela odi hori eta kakauete atera, ez? Ordan niretzako hori, ba, nahiko, ba, Beatrizek esaten zuen atzo, inspiratzailea, ez? Edo bait, nahiko metaforikoa, ez? Ordan nire ustez hezkuntzan, nire gustatuko litzaidakena da, ba, ikaslei erakustea espiritu kritikoa izaten, ez? Orain datuak dauzkagu asko eta asko, baina espiritu kritikoa eta kreatibitatea, ez? Berriz ere kreatibitatea arlo guztietan, zientzian ere noski kreatibitatea dago. konputagailu kuantikoa asmatzeko ez da bakarrik kreatibitatea behar, baina kreatibitatea beharrezkoa da. Hori argi eta garbi dago, ez? Eta orain, naiz eta errekurtzoenak eskura izan, ez badaukazu espiritu kritikoa eta ez badaukazu zorkuntza prozesu hori, askotan olako egoerak gertatuko zaizkizu, ez. Hori izan bizkar, eta komentatu nahiko nuke, bideo hau atera nuela aspaldi ikusi nuen Ken Robinsonen txarla batetik, eta agian hezkuntzan lan egiten duzuenak ezagutuko duzue, ia hil zen Erresuma Batuetakoa Liverpooleko bueno, edukatzaile bat, orain Estatu Batuetan bizi zen. Eta berak, bere borroka nagusia zen, ba, artea hezkuntzan sartzea, ez? Hezkuntza pizkat, ba, interdisziplinarra edo. Orduan, nahiko nuke esan, ba, bide hori bere txarla batetik lapurtu dudala, orduan, kreditua ez da, ez da nirea. Sabin, nos hablabas antes de aprender a aprender, me imagino que que coincidirás con Aran, ¿no? Lo del espíritu crítico. Bai, pentsatzen dut ados no, egon gozarela, ezta? Espíritu kritikoaren beharrean. Spoiler unos a otros. Bai, hemen uste dut spoilerrak elkarri egiten ari garela. Ni hemen kapitulu honetan esan nahiko nukeena da hezkuntza ez dela berbera denontzat, ezta? Begirada ezberdina da. Creo que tenemos un sistema educativo orientado. Hezkuntza sistema bat dugu bideratuta estandarizaziora, eta zu giza jokabideon estandarizazioa egiten duzunean, ba, hor hasten zara planteatzen, bueno, ez dut esan nahi sistema mediokre bat dugunik, erdipurdikoa dugunik, baina erdipurdikortasun horretan mugitzen gara orduan. Eta horrek zer ikusi handia du ikusi dugun bidearekin eta Danielek esan duen guztiarekin. Nik uste dut hezkuntzaren funtsezko eginkizuna da, bueno, bat sartzen zara aurreskolan, eta bizitza osoan ze aldatzen doa. Ez gara bakarrik hezkuntza arautua zari, baita ere bizitza osoko ikaskuntzan.
hasieran aurra dago, baina jadanik ez da bakarrik aurra unibertsitateko ikaslea baizik eta guk gara ikasten joan behar duguna gure bizitza osoan, ze aldaketa ziurgabetasun egoera horretan etengabe egokitu behar dugu egiten dugun horretan, eta ikasi behar dugu ikasten bizitza osoan, eta uste dut hori dela kritikoena, eta uste dut horrez garela esmatzen ari, uste dut guk landu egin behar dugula aurreskolatik aurrera pentsamendu kritikoa. Pentsamendu kritikoa Jose Ramon Rekaldek erakutsi dituen bezala, nire erakaslea izan zanean esten, eta esaten zidanik erakutsiko dituen gauza bakarra da zuk zure gauz pentsa dezazun, eta begirada desberdin bat izan dezazun egiten ari garen horren inguruan, uste dut hori dela hezkuntzaren zentzua. Eta beldur ematen dit, eta hemen esaten dut ez da politikoki zuzena. Hezkuntza itunez hitz egiten dugunean eta erreformez hitz egiten dugunean, nik ez dut uste hezkuntzaren tuneo bat du behar dugula pertsona oinarrituan. Nik uste dut iraultza bat behar dugula. Birplanteatu behar dugu eredu osoa. Ze lehen aipatu duguna, argibideen liburuak ez digu balioko. Eta ni kontziente naiz aldatzea zaila dela. Baina zerbait egin nahi behar dugu, oso ambiziosoak izan behar dugu, eta epe luzean pentsatu behar dugu. Hau da, ze motatako hezkuntza izan nahi dugu. Eta ez da hezkuntza bat izango zeinean, hezkuntza bat, ezagutza batek balio izango den bestea baino gehiago. Baina izango gea ezagutzen intensiboak, eta jenderen espiritu kritikoa usatuko dugu, baita ere multidisziplinaritatea, gizak gizakiaren aldetik osagabea gara, eta nahi beti molestatu egin nahi irakasgai Maria delako horiek. Hau da, unibertsitatekoak nire beti iruditu zait, norbatek esan duenean esate baterako deklamazioa, oratoria batzuentzat ingenierizako ikasle bantzetat irutuko zaidio berba da irakasgai Mariak, nik uste du funtsezkoak direla. Egiten ari garen hori garatzeko, beraz, hasieratik ikastea multidisziplinarra dela mundua, gero eta lotuagoa dagoela, nik uste dut hori dagoela ardatz zentralean, haranek esan duen bezala. Eta zentzu horretan, uste dut ikasi egin behar dugula, hau da, zentroan jartzen ditugunean neskak eta mutilak, eta erakutsi behar diogu beren begirada izaten. Eta horrek esan nahi du anitzasuna behar dela hezkuntzan eta baita ere bitartekoak. Eta baita ere transmititu egin behar dugula intelektualtasunerako grina, garatzeko grina, eta ez bakarrik aurrengan, baizik eta irakasleengan. Eta hezkuntza komunitatean dauden pertsona guztiak, eta haiengana hurbildu behar dugu beste arlo batetik, hezkuntzan ez gaudenak haien gaitasuna garatu ahal izateko, eta ulertzeko, eta ikuspegi kritiko bat izateko egiten ari garen horren inguruan, hori funtsezkoa da. Eskubideak, bete beharrak, esfortzua, konpromisoa intelektualitatearekin, eta batez ere kuriositate intelektuala. Eta horrek aurrera arazi egiten du zientzia. Hau da, iristen denean puntu batea, ba, gehiago duzu, jakin min intelektual gehiago duzu, zure burua garatzeko hildo horretan. Nik uste dut tresnak bilatu behar dugula garapen hori egiteko, izaera komunitarioa galde gabe, baina uste dut hor jarri behar dugula azpimarra. Beak aurkeztu duenean hau, gramatika partekatu batez edo hitz egiten zuen, eta orain aizeari luzatu behar denean galdera, dela galdera bera ez, berdina. Zorkuntza hitz egin du Aranek, estandarizazioa borrokatzeaz eta begirada propioaz Sabinek, eta horrek zuzen banaramatza zure esparrurai, haizea. Ba, haize gainera, nik uste dut benetan badagoela gramatika partekatu bat, ez? Badago nolabait disziplinetan banatzeko ohitura eta egin batean beharrezkoa da, ez mundu oso espezializatuan bizi gara eta bakoitzak gure esparrua landu behar dugu. Baina aldi berean badaude gauza batzuk jakintza guztien oinarrian daudenak, ez? Horietako bat da kuriositatearen Sabinek aipatu dena ere oso gauza importantea. Holan anekdotatxo bezala ikasleak etortzen direnean artearen historia, bueno, ikaslei izan behar direnak eta datozenak fakultatea zagutzera egiten diegu alako aurkezpen bat eta galdetzen digute zer behar dugu artearen historia ikasteko eta guk esaten diegu kuriositatea da garrantzitsuena, ez? Baina ez da arte historiarako da edo zer gauzarako behar dezun gauzik importanteena da kuriositatea. Sorkuntza oinarrian dago, nik uste nahiko ados gaudela elementu guztietan, ez? Nik
hiru puntu apuntatuak nituen galdera honetarako, gainera pixka eta aurrekoarekin lotu, ze azkenean naiz hezkuntzan asko sartu, eta ze behar den oso zaila iruditzen zait hor, galderari buelta asko eman dizkiot, ze beti dakat puntu hau, non hitz egiten dugun, zentroan jarri behar da pertsona, baina ez dugun nahi bezero bat sortu, ez? Behar dugu pertsonaren kapazitate individualak garatu taldi berean, taldekoak, ez? Hor dakagu beti autonomia alde batetik eta beste alde batetik taldearen beharra eta kolaborazioan beharra, ez? No, ni pentsatzen nuen hor, hainbat puntutan bat feminismotik dator, eta da jakinduri kokatua edo, bueno, subjektua kokatzearen beharra, eta uste dut horre bai lotzen dela aurreko aurkezpen batzuekin, badibidez, hoi, benta berriz aipatu dezute, gero eta gizarte banatuago edo desberdintasun handiagoa dituen gizarte batean gaudela, ez? Eta horretaz jabetzeko eta horri aurre egiteko lehenengo gauza da norbera bere burua kokatzea, ikustea nondik handetorren zeintzuk diren bere ezaugarriak eta zergatik begiratzen duen mundua begiratzen duen maneran, ez? Ez dugu denok mundua begiratzen, interpretazioa dago beti, hori ere bai Danielek aipatu eta bazen apuntatua nuen hitz bat, eta interpretazio hori egiten dugu gure kokapenetik abiatuta, orduan. Uste dute oso importantea dela hezkuntzan hasieratik kritikotasun hori lantzea jakintza kokatu batetik, ez? Norberaren koka, ulertzetik non nago ni eta zergatik ikusten dituz gauzak modu honetan. Eta hor, identitatea ere eraikitzen badoa eta identitatearen eraikuntzan kultura funtsezkoa da, ez? Eta identitatearen eraikuntza horretan badago bide autonomo bat, norberaren identitatea lantzen duena, eta gero bero bide konpartitu bat ere, ez? Egu kultura baten barne eta gizarte baten barne azten gara, ez? Eta guzti hori eraikitzen da, konpartitzen ditugun ezagutza batzuen bitartez. Eta horra dibidez, asko, bueno, justo gaur ez da ipatu, baina nik uste dut badela gauza oso jakina, ere ipamen bereziagin nahi nion euskal kulturari. Hezkuntzan, ba, nola horren falta somatzen den, edo falta baino gehiago somatzen da ez dagoela transmisio bat, ez? Hezkuntzan txertatua dagoela programazioetan, baina badago zerbait huts egiten ari dena kulturari transmititzeko orduan. Eta horren inguruko, ba, nik uste dut hori dela, kulturaren funtzioa hezkuntza sistema horretan ez dagoelako oso balioztatuta. Lehen aranek esaten zuen bezala, ez? Jakintza batzuk praktikoak dira eta beste batzuk ez. Bide batez, grazia izugarri egin dit, zuk erreibindikatzea zuena ez dela beti erabilgarria eta gu beti kontrakoan ibili behar gara, ez? Esaten nola kultura bai oso erabilgarria den bere funtzioa dakan, ez? Orduan, bueno, lehenengo puntu bai subjektu kokatua, bigarrena identitatea eta transmisioaren eraikuntza, nik uste dut hori funtsezkoa dela eta modu kritiko batean egitea, ber kultura ez da berez ona edo txarra baizik, eta da interpretatu eta ulertu bat dugun zerbait, eta hori ikasi ere egin behar da, ez? Apunte bezala, ez da tor justo bat, baina bota nahi dut, irudiaren interpretazioaren ikasketa, bizi gara momentu batean, non komunikazioaren egin handi bat irudien bitartez egiten da, ja emotikonoetatik hasita publizitate guztia irudien bitartez joaten da, eta ez dakigu irudia irakurtzen, ez dakagu posizionamendu kritiko bat jakiteko nola transmititzen ari den irudi hori, ez? Ordan hori, ba, pixkat identitate eta transmisio horren inguruan, eta azkenea hartu nahi dut berriz ere, eta gainetik izango ez bakarrik, baina Sabinek aipatu duen beste gauza bat, eta da kolaborazioa eta kompetizioaren arteko kontu hori, ez? Batez ere kolaborazioa ez dugu ikasten, hezkuntza sistema ez dago prestatuta kolaborazioa sustatzeko. Baditut lagunak bigarren hezkuntzan dabiltzanak eta esaten digute pasatzen da goitik berako garapena baino kontrakoa. Hasten zara aurre hezkuntzan kolaboratzen dena taldeka egiten da taldeko lana, iristen zara bigarren hezkuntzara kolaboratu behar da, eta iristen zara batxilergora eta mezua da, utzi guzti hori, memorizatu, azterketa bat gainditu behar duzu eta besteok baino nota altuago atea behar duzu. Eta aurretik ara egindako lan guztia suntsitzen da, kolaborazioari dagokionean, ez? Eta ni ados nago, unibertsitatean nik ikusten dut lehenengo mailan iristen direnean ikasleak,
ez dakitela elkarrekin lan egiten, ez dakitela bat bestearen onena ateratzen, besteari laguntzeko eta beraiek ere ikasteko. Eta hor uste dut hezkuntza sisteman asko egiteko dagoela, eta kompetitibitate gaizki ulertua Sabinen interpretazioan, hori da orokorrean nik ere gaizki ulertzen kompetitibitatea. Baina, bueno, kompetitibitate horrek ez duela laguntzen, orduan, bueno, hiru puntu horiek behintzat hola hasteko. Esker mila honitz. Bueno, hitz eman dizuet galderak ez nituela aldatu. Bueno, ya he dicho que no iba a variar las preguntas. Iduritzen zaitu, pero me parece que erantzun nada goela gutxi gora. Que las preguntas ya casi ya han sido respondidas. Por tanto, bueno, cambiar, voy a modificar un poquito las preguntas. Veras, bueno, ahora en principio bueno, en principio iba a decir que Sabin Aizearan, bueno, hacerlo en el orden que queráis, yo lo voy a lanzar. Voy a lanzar una pregunta. Porque ya sabemos que la educación proyecta sus problemas en la sociedad, a pesar de que en muchas ocasiones la sociedad no tiene tampoco las respuestas fuera del ámbito educativo. Es decir, no ha aflojado esos nudos, no los ha desatado, pero parece que el ámbito educativo tiene que ser el que lo resuelva todo, y porque enseguida se interpela a la educación para que lo haga. Por tanto, bueno, voy a la pregunta. ¿Cómo os gustaría a vosotros en este caso, esto ya lo habéis respondido en un caso, cómo os gustaría ser educados y no domesticados? ¿Qué capacidades, competencias deberíamos desarrollar? ¿Qué deberían ser? ¿Competencias para poder adaptarnos a este statu quo, es decir, para que se adapte el alumnado, o las competencias deberían tener un efecto transformador para lukete garrantzi gehiago egokitzekoak edo eraldatzaileagok emantzipatzaileagoak edo litzatezken hoiek zuen ustez? Sabintzuk hasi nahi duzu, edo... No funciona la traducción. Vale, mira, te comento. Hablaba en primera instancia de que, bueno, de cómo los problemas sociales se proyectan obviamente en la escuela, pero cómo muchas veces la sociedad ni siquiera ha cometido la resolución de esos problemas desde otros ámbitos, ¿no? Y cómo proyectan enseguida o... No sé si decir culpabilizan, pero se proyectan y a veces parece, ¿no?, como que fuese la escuela la que los tuviese que resolver. Y un poco, bueno, no sé si está relacionado o no con esto, pero la pregunta era cómo queremos o cómo quisiéramos que fuésemos educados, educadas, no domesticadas, no domesticados. ¿Qué competencias tendríamos que abordar? ¿Aquellas que nos valen para adaptarnos al statu quo o les valen para adaptarse al statu quo actual, o aquellas que son más de transformación de las condiciones actuales? Bueno, nik uste dut lehen bin galderetan esan dudanak, bezetara zihoazela. Nik uste dut bere alakotasunerako ezten dugula, eta oso baldintzatuta gaudela egora sozialagatik. Eta egora sozialak eranbaten gaitu elementu jakin batzuetara, gainditu beharrekoak bada bere alakotasuna bat, eta ezagutzaren banalizazioa, eta baitare jokabide sozialeko estereotipo batzuk sortzea eta niretzat egokienak ez direnak, eredu gisa hartzen ari gara gizarteren aurrerapena pertsona batzuengan balio sozialik sortzen ez dutenak, ez ezagun erabili, bueno, etze bat ere gustatzen kapitala soziala erabiltzea, betek eta balio soziala erabiltzen dunik, hain zuzen garapen horretarako. Nik uste dut hor badugula arazo bat, enfokatzeko orduan gure gaia ze, gure gizartea konpromisotek ies egiten ari da pandemian, denbora asko egon ginen esaten oso solidarioa ginela, baina azken fan batean gure jokabidea ez da izan zitekeena, baina solidariagoa izango beste gai batzuetan. Nik uste dut horrek eragina duela maila globalean munduan. Uste dut Aizeak esaten zuenaren arabera euskal kulturaren kinlotuta, nik uste dut ahalegindu behar dugula eraldaketa mundu honetan, gure kultura kokatzen, gure herrialdia kokatzen nazioarteko testuinguru batean. Hau da, nik uste dut divergentzia duen mundua behar dugula. Eta nik uste dut eraldaketa horretan prestatu egin behar ditugula, gure jendea prestatu etengabeko eraldaketa
zikin bizitzen ikasteko, hori da etorkizuneko eziketa balioak izanik, noski errespetatu, baina baita ere gaitasun horrekin, hau da, bere burua eraldatzeko, eta bai iruditzen zait transformazioen dagoen elementu nagusietako bat dela komunitatearen kontzeptua. Nik uste dut gure herriak oso barruan sartuta, oso txertatuta duela bere ADN-ean, eta eraman barko gintuzke zen komunitario horretara. Gustatuko litzaidake uneren batean kuentsa mode hori izan genuke, eta badago esan molde bat bizkorontatuko dut pasadizua, baina nik uste dut komunitate zentzua etorkizunara begira egin behar dela. Jesuita bat soxa tribuat lehinuarekin egon zenean ariketa bat egin zuen berarekin. Zoetza baten azpian jarri zuen fruta saski bat, eta gaizki elikatzen zen talde horretan, eta esan zuen saskira iristen denengoa, ba, eraman ingo du etxera, eta danak lasterka joan ziren saskirean gana. Eta etxe zirenean, saskiren inguruan jarri ziren, eskutik helduta jarri, eta abestzen hasi ziren, eta fruta banatu zuten. Hori da komunitate espiritua. Ze hori dago soxa, zador soxa probabio horretatik gu gara, nina ez gure garelako. Eta beraz, kultur balioak integratzen joan behar dugu, baitere balio sozialak, eta bar, eta horrela begira da, eraldaketa begira da hori izateko. Eta nik uste dugu gure hezkuntza sistema bideratuagoa dagoela egitera. Barkatu pixka baluzatzea, sentitzen dut, baina baina hasi gara ekonomia hitz egiten. Zu galdetzen badiogu enpresari zer behar duen, niri galdetzen badidazu enpresa bateko zuzendari naizen aurretik, esango dizu zer behar dudan bihar. Eta hori da unibertsitateak prestatu behar duena. Hezkuntzak ez du hori egin behar, baizik eta egokitzea, baizik eta prestatu eraldaketetarako. Guri dagokigu laguntzea gauza horiek egokitzen. Eta etorkizuneko aldaketak aurre ikusten gero hori guztia egituratzen joateko. Beraz, uste dut hezkuntza proiektu bat herrialde batean lotuta dagoela eraldaketei. Bai, Ubuntuko auzolana. De aquella concepción de acerca de la libertad, ¿no? Que ha comentado él, ¿no? Que tenía que ver con ayudar a los demás, etcétera. Aizea? Bueno, niretzako hezkuntzak beti izan behar du eraldaketarako. Ez dago inolako zalantzarik, hezkuntza da eraldaketarako espazioa. Ez da urrengo eguneko arazoa konpontzekoa edo sistemara egokitzekoa, baizik eta etorkizunak pentsatzeko aukera ematen digun leku bat, eta hortaz beti eraldatzera bideratu behar gaitu. Era bat ados nago lehen Danielek esaten zuenarekin azkeneko puntuan zela bueno, inutilidad edo bai, inutilidad esan du ez. Eskola niretzako, eskolako esparru guztiak hasten garenetik unibertsitatearen azken egunerako izan behar du funtzionalitate praktiko inmediato alde batera uzten duen esparru bat. Pentsatzeko aukera ematen diguna gauzak zalantzan jartzeko, inoiz egingo ez diren gauzei buruz pentsatzeko, edo lehenaranek esaten zuen bezala, ez? Pentsatzen dugu igual ez dira inoiz egingo, baina gero beharko ditugu, baina horietan pentsatzeko eta horiei pixka bide emateko behar dugun espazio. Orduan niretzako beti hezkuntzak behar du eraldaketarako izan, ezin dut beste modu batean ikusi. Eta horretarako, ni bai ere ados Sabinek esan duenarekin banuen apuntatua humanismo hitza edo pixkate Marina Garcesen testuetatik abiatuta ere, Nueva Ilustración Radical niretzako izan zen oso testu polita irakurtzeko, eta pentsatzen duen, eta berak hori esaten du ere bai, ez? Pentsatu behar dugula humanismo batean, baina ez humanismo batean humanitateen zabalkuntzerako, baizik eta pixkat transversalidade horretatik, ez? Mundua bere osotasunean ulertzeko leku bat bezala, eta hezkuntza niretzako hori izan behar du. Eta zentzu horretan bai badago gauza bat, pixkat faltan botatzen dudana, ez dakit galderakin zehazki lotura duka, baina, bueno, otako detala ere, dela, iruditzen zait oso disziplinak banatu egiak daudela aurrera egin nenean, oso disziplinarra bihurtzen dela, eta nik disziplinarra naiz, arte historia egiten dut, ez dakitia ezer zientziari buruz tamalez, nire penarako, ez?
Ze institutuan nengoenean, batxilorgora sartu nintzanean, latina hartu nahi izateagatik matematikak utzi behar izan nituen, eta iruditzen zait, askotan ez garela, eta gero iristen nahi zartaren historian, eta Fibonacci serie bat agertzen zait, ez dakit zer den. Orduan, badaude, jakintzak uste duguna baino uztartuago daude, eta zentzu horretan humanismo baten alde egin beharko genukela uste dut, eta igual pixkar lotuz galderarekin, humanismo ez funtzional bat eruntz, ez? Humanismo bat non pentsatzen dugun gaizu buruz, eta galderak egiten dizkiogun geure buruan, eta ikuspegi desberdinetatik horren bideak bilatzen saiatzen garen, oso utopikoa da, esaten ari naizena, baina berdar uste dut utopietan pentsatu behar degula, sistema berriak pentsatu behar baldin baditugu, ze bestela egingo duguna izango da, egokitu jada daukagunari, eta beti egin beharrekoa eraldatzea izan beharko litzateke. Aizea, nik latina ez emateagatik txizak egin behar izan nuen. Literatura galduta. Nuko me. Sartu nuko me. Aran enean, lute, aran zuretxe. Bueno, ba, pizkat herri jokuan, ez, baina nola Euskal Herrian dena futbolarekin edo sukaldaritzarekin konparatzen den, ba, nik pizka bat hezkuntza ulertzen dut, ba, sukaldaritza bezala, ez? Aparkatu, egin joan estabilea, ofenditu. Zure aski hasi behar zara ezagunak dira errezetak egiten eta eskura dituzu ingredientiak erabiltzen eta ez? Baina horrek ez du esan nahi, gerora zure garapenean zuk egin beharko duzuna segura eski izango da, ba, errezeta berriak asmatu, ezagutzen ez dituzun ingredienteak bilatu, egunen baten bapatean zabaltzen duzu frigorifikoak ez daukazu behar dezuna zure errezeta ezaguna egiteko, orduan beste eraldaketa bat egin beharko duzu, ez? Eta biak gauzak dira garrantzizkoak eta biak dira beharrezkoak. Pizkatu topikoa da ere esatea sorkuntza, bai pentsatu behar da, hezkuntza izan behar dela, norberan esan da, eraldatzia edo normalan aberastu egin behar dela pertsona, noski baietz, hori da helburua. Baina nik uste dut hasi behar dela segurazki, ba, errezeta ezagun eta ingrediente ezagun horietatik, ez dut ikusten askotan, edo behintzat paraleloan gauzak, ez? Hori alde batetik, eta bestetik, baita apuntatuta naukan nik, pizkate, aizeak esan duen atuzuk ere bai, nola, disiplina ezberdinen arteko muga hori, muga bat dago, noski ez dugu denok berdina egiten, ez dugu denok bizitza, mundua, natura ikuspuntu berdinetik ikusten, baina badaude lotura asko, ez? Eta lotura horiek nik uste dut momentu honetan oso fuerteak direla eta nahiko argi daudela, gaur egun ditugun erronka asko gizartean zientziarekin lotura daukate, nola, adibidez, pertsona asko eta asko bizi gara planetan, nola zenolako efektua izango du hau hirietan, gure bizimoduan, automatizazioa lantokietan, efektua izango du etxean, efektua izango du hirietan, luze biziko gara, sartzo asko egongo gara planetan, hori zientziaren aurrerapenaren ondorioz da, baina arazo, gizartearen arazo bat da. Ez, orduan, nik uste dut, benetan gaur egun ikasleen kolaborazioa, zuk aipatzen zen duena, edo landu behar dela, eta disiplinen kolaborazioa ere bai, ez? Ezin diegu eskatu, EJI kolaborazioa, gero gu bakoitzak, begitzen badugu aurrera gure eremuan eta ez badugu bestek egite dutenei begiratzen eta zentzu honetan humanismoa aipatu duzunean burura etorri zaiz Steven Pinkerren errenazimientoa orain, ez? Benetan agian bizi gara orain errenazimiento berri baten, ez? Eta orduan igual pentsatu behar dugu zientzia, humanismoa eta arrazoia ez daudela hain urrun bata bestearen gandik, ez? Bye, sí, una cosilla solo, ya que has ido a la cocina, que es un tema que también me gusta y me apasiona. Bai, sukaldaritza aipatu duzunez, gauza bat bakarrik. Astu zait aipatza gauza bat garrantzitsua iruditzen zaidana.
todo lo que es el modelo educativo del futuro. Euskadin etorkizuneko eredua hitz egin beharko dugunez, fusioko sukaldaritza behar dugu. Gure egiteko modua 0 kilometrokoa da, guretzat, gure ingurunearekin eta gure izakerarekin. Urrengo urteetan izango dugun gizartea, aberastutako gizarte bat izango da, beste lekuetako, beste identitateetako eta jatorrietako pertsonak egongo direlako. Egokitu egin beharko gara, beraz, eta nola egokitu eta nola hobetu gure identitate propioa, gure garapen propioa, hori da, mai gainean dugun erronka handia. Eta lehenengo hitzaldia, naiz garaiz iritsi, baina segregazioaz ari zineten, eta Andonik esan du bere erantzunan, naiz eta ez diodan osorik entzun, hori da gaur egun dugun erronka nagusietako bat, segregazioaz ez agertatzen bakarrik hezkuntzan. Beraz, ikasi beharko dugu fusio hori egiten, errenazimendu berri horretarako, eta aberastuta egon dadin gure kultura, gure identitatea. Ongi txertatu ezagun prozesu hori guztia. Eskerbi launitziruei, gozagarria izan da zinez. Bueno, hemendik aintzinerakoan nik ez ditut galdera botako, baizik eta, ez, nola egingo, bai, hori zen. Hori da. Bueno, guazer direkitzera, bai, barkatu. Euren artean solastu dutela esan dut, guazen denon artean solasa irekitzeko. Tartetxo bat, ados? Aldi berean ikusten dut aukera egongo dela online bidez. Bai, hori da, ez ahaztu, hemen gaude 100 piku pertsona, beste horren beste online ditugula. Guztira gaur bihar bitartean 300 pertsona ibili gara hemen solasten, entzuten eta gozatzen. Beraz, guazen pentsatzera hemen gaudela, baina beste horren beste online ditugula. Bai, bai. Hemen galdera bat, bai. Bueno. Y decíais que no sabíais lo que pintabais aquí. Bueno, eta esan duzu ezakizu, etzen ekitela zertan ari zineten hemen. Ba, behintzat zer pentsatu eman diguzue, eta niri kasu honetan aurreko hitzaldian Danielek esandakoan eta zuenetan, sortu zaizkit zorionez zalantzak. Zalantza asko. Eta hitzaldietan zehar gauzak idazten aritu naiz, eta hitz batzuek aipatu dituzue, bikote dikotomikoak sortzen dituztenak. Ezakit antonimoak ere izan daitezkeen, baina hitz egin dugu gaitasunez, versus ezagutzaz, hitz egin duzue beharrezkoa dela, aldatzen ari den mundura egokitzea, eta horrekin kontra jarrita badago ere eraldatzeko gaitasuna izango duten pertsonak sortzea. Sabin, zuk ere aipatu duzu ekonomia lehiakorra, eta hitz eginda ere aldi berean elkarlanean diharduen gizarteaz. Hitz egin duzue ere, zuk ere, Sabin, edo esan duzue beharrezkoa dela aurrak, nerabeak prestatzea gai izan daitezen gertatuko diren aldaketei aurre egiteko, eta baita ere, nola baita izeak eta aranek ere esan dute agian eragina izan beharko luketela ere eraldaketa hori bultzatzeko, ez da? Sormenetik, espiritu kritikotik, beraz, niri, funtsezko zalantza bat sortu zaita, agian metafisikoa dena. Eta hoxe da, eta barkatu nazpila bat esaten ari banaiz. Zuen iritziz nola izan daiteke egingarria, eraikitzea edo laguntzea elkarlanean oinarrituko den komunitate bat eraikitzea, identitate propio eta partikularra duena, gainera mundu batean zeinetan nagusi diren globalizazioa eta leia.
Te habrás quedado satisfecho, ¿no? Pozik galdetuko zinen, ez da? Esan duzun horrekin, gustora galdetuko zinen. Perdona, bai, broma. Embarkatu, txantxa. Lo primero, no eran dikotomikas. Ez dira, ez ziren dikotomikoak edo antonimoak galderak. Hau da, bi prisma beraren bizati dira, segun eta nondik begiratzen duzun. Ezagutza versus gaitasuna ez dira antagonikoak, nik uste dut osagarriak direla. Baina uste dut antonimo bihurtzen direla benetan gaur esan den bezala, ba Finlandian esaten den bezala, ea bakarri gaitasunak egin barritu den eta ez ezagutza, orduan bai izango litzateke zerbait dikotomiko, ez gutako irutako inor saiatu garelako prozesu hori adierazten. Baina azken, esan duzun azken horretan, nik uste dut esan duzun horretan, nola egingo dugu tokiko maila, nik uste dut bizitzaren arlo guztietan egiten dugula, denboran zehar. Eta nire arloan adibidez enpresan. Edo zinek esango luke gure enpresek ez dituztela gaitasunik nazio artean greiatzeko. Modu, gure egiteko modu berezi batekin, gure garatzeko modu berezi batekin, pertsona komunitateen ereduak sortzen dituzu, eredu edo enpresa desberdinak egiteko. Nik egokitu eta eraldatzearen artean ikuste dut oroztopo badagoela, eta ikuste dut irekita egon behar dugula, lanean jarritzeko modu kompetitiboa lehiakorrean munduan. Eta batzutan egokitu egin behar duzu denbora batean zehar, eta eraldatzeko aspirazio bat izan, gero gaitasun handiagoa izateko kompetentzia gutxienez enpresa arloan. Eta hori da tresna mekanismoa. Nik uste dut ez dugula inoiz begien bizatik galdu behar, guk indar identitate nortasun bat izan behar dugula, presente orain eta etorkizunean egin nahi dugun hori trinkoa izan dadin, sendoa izan dadin. Nik ez dut globalizazioa, bueno, globalizazioa multinazionalek asmatu duten kontzeptu bat da mundua uniformizatzeko. Nik uste dut argi gelditzen ari dela eta gainera munduaren uniformazioan, uniformizazio horretan egiten du mundua pobreago eta ez dio laguntzen aurrera egiten, beraz globalizazio kontzeptuarekin hautsi egin behar duzu dugu gure nazioarteko integrazio eta kolaborazio saretatik, baina beti ere identitatea respetatuz, nik uste dut hor dagoela indarra. Eta nik esan dugun hori, ez, sukalde fusioa gure errealitateak izan beharko du anistasunak aberasten duena. Ezin diogu bakarri begiratu atzerantz, baizik eta etorkizunari ere begiratu behar diogu, ezakete erantzun dizudan. Porque realmente es así como trabajamos. Guk horrela lan egiten dugu, hirurak egin daitezke, hemengoekin, maila globalean, lankidetza egin daiteke, honekin eta honekin, eta horrengo proiektuan lehiakide izan gaitezke. Barregarria iruditu zait horregatik, ez da? Banik hori egiten dudalako, ez da? Nire lanean, eta aldela gainera bilatuko dugu zientziaren barruan beste disiplinetako jendeakin lan egitea, ez da, enez hasi filosofo batekin lankide izaten, baina globala esatu denean mundu mailakoa sari naiz, eta albadut ere saiatzen naiz ondoko ere muetan ere hanka sartzen ikusteko, edo sudurra sartzen ea ikasten dudan zerbait, beraz, ez dut ikusten kontra esanik. Farkatu, ez naz konturatu. Nik ez dut zure galdera erantzungo, ze iruditzen zait galdera horren erantzuna izango bagenu ez ginara hemen egongo. Hor dago koska ez. Eta ez dakit nola egiten den hori hola bi hitzetan erantzuteko. Bakarrik nik ere hartuketolako bi jarri dituzunak elkarrekin kompetentziak eta ezagutza ez. Eta nik ere ez dut uste kontrasankorrak direnik, hain zuzen kompetentziak aplikatu alizateko ezagutza minimo bat izan behar da, ezagutza beti da beharrezkoa. Kontua da, ea bakarrik ezagutza egingo degun, sabenik esan duen bezala, kompetentziak utzita edo bakarrik kompetentziak ezagutzari gabe. Kompetentziak ezagutzari gabe ez daukate zentzurik, ez dakagun ondikan abiatu, ez? Ordan, nire ustez bi horiek arazoa da bati indar guztian baten diogunean eta besterik entzen diogunean. Baina berez baien artean kompetibleak izan beharko lukete ze bestela ez daka eraginkortasunik.
Mikrofona mesedez urbildu. Claro, eskerrik asko hiruroi eta eskerrik asko entzari ere, ba, hemen egoteko aukeragaitik, ez dut uste bakarrik irakaslea gaudenik eta uste dut gurasoen ikuspuntua ere, ba, interesgarria eta beharrezkoa dela, ba, hausnarketa honetan, ez? Entzun gauza interesgarria asko entzun ditugu, baina atzo eta gaur, baina batekin esaldi batekin geratzen naiz, bada Zabainek aipatu duen Euskadik necesita cocina fusión, ahora estamos en una cocina kilómetro cero. Zergaitik esaten dut hau, eta bere erantzuna, galderari ez diote erantzungo, baina ekarpen txiki bat bai egin. Nire begira da, kanpoan 20 urte baino gehiago mandako euskaldun batena da, alaba bat daukat, 10 urtetakoa, 9 kanpoan eman ditu, hasian herrialde bitan, eta eskola publikoan eman du urte bete, orain bigarren ikasturtea egiten ari da. Nahita sartu genuen eskola publikoan, Bilbon bizi gara, ba, Euskadi ere ikastola batetik kanpo ezagutzeko aukera emateko eta eskola nazioarteko eskola batetik kanpo. Orduan, ez da inzaia, bueno, inzaia ez, posible da euskaldun izatea, Nafarra, Iparralde, hemengoa, eta aldi berean nazioartekoa. Baina, adibide bat emango, bueno, alaba dago oso harrituta hemengo eskola sistemarekin. Nik usten dut aldaketa handirik ez dela egon orain dela 30 urterekin. Kanpoan egon garenean ez da egon elitezko eskoletan edo horrelan. Bai egon da, bat izan da Alemaniar eskola bat, bestea Australiar eskola txiki bat, nazioartekoa Tailandian, bale? Eta adiez, nola egiten zuten, Australiar eskola zen. Eta hemen, harrituta dago, gero emango dizu eta adibideak, esaten dit, ama, hemen eskola, mundu ez da existitzen. Zani, zer esan nahi duzu mundu ez dela existitzen? Jolin, bagaienez, Espainia da horrela, adibideak eman ziren. Ibaiak ikasten ari ziren, Espainiako ibaiekin. Eta orduan, nik esaten diot, eta badakizu bida, soa, nervio, jurumea, ez, ni animatzeko esarete heldu. Orduan esaten dit, guk nola egingo genuken bere Bangkokeko eskolan. Australiar kurrikuluna delez, Australiar ibaiekin hasi. Umeak nazioartekoak ziren. Erdia tailandiarra, erdia ba, lurralde desberdinetakoa. Etxerako lan bezala edo horrela ematen zioten, hausnartu ikasi zure gurasoen herrialdetako ibaia edo tailandiakoa zirena, tailandiakoa. Gero hori klasera zeramaten. Ikasten zuten, Australiari buruz, demagun, Euskal Herriari buruz. Ikasten zuten berein sustraiei buruz eta ikasten zuten munduari buruz. Gero beste adibide bat eman zidan, euskarako azterketa bat zeukan eta ikasgaiaren izenburua zen mundu zabalean. Eta esaten dit, ama, hau bakarrik ikasgai bat da. Gero, bera ere harrituta dago, bera baki zer den atxerritela izatea. Berez bera, euskalduna eta alemaniarra da. Harrituta dago, bere klasea nazketa handia dago. Ama, jendea hemen, danek esaten dute, hemen goak direla. Eta gainera, ukatzen didate ni alemaniarra naizela. Baina zer gaitik edo lan. Ba, alemaniaz naizelako bizi. Orduan neska batek, 10 urte, 9 iaz, euren artean konbendu zuten hau. Batek esaten du. Eta gazteraz esango dut, zedere du baten dago, baina 3 hilabetetan gazterari ikasi zuen. Bera etorri zen, inglesa ere bai, baina Alemania arte euskera hitz egiten. Eta esan dira, tu no tienes un pueblo? Tu no vives en el pueblo? Pues ayer, oza, esta, berizena, pues su pueblo es Alemania. Eta orduan, ni eskolarekin jarratuta horrela, baina dago integrazioari buruz asko hitz egiten da hemen. Bueno, ni ikusi duena da, arrazekeria pilo bat, eta integrazioa definitzeko modu desberdina, ulertzeko modu desberdina daudela. Ikusten, esperimento bat egin nuen eskolan, amaitzu dut, no? Esperimento bat egin nuen esan nuen, ez naiz inore gana joango, itzalango dutia gure zuzendaritzarekin oso ondo dena oso irekia, baina gurasoen artean takalean esan nuen, esperimento bat egin godut. Ez nahi zinoren gana joango, itxarongo dut, ia gurasoren bat nire gana datorren. Etorri zitzera lehenengo gurasoa, eta ia bakarra 4 hilabetez, eta ez da telefonoarekin nengoelako, bale? Emakume boliviar bat, lagunak egin gara.
ni pentsatzen, ostras, ni hizkuntzak hitz egiten ditut. Hitz egiten ez duten gurasoek, ez? Orduan, laburbiltzeko integrazioa ez da bakarrik gurea ikastea. Integrazioa da ere galdetzea, interesa azaltzea ere zure beste jatorriari buruz da horrela, ez? Eta kendu behar duguna da, ume hauek atzerritar jatorria daukaten lotza, ez de lotza da, eh? Bezateko ere bai, pues soy vasco y paraguayo, eta no sé qué y no sé cuánto, ez? Horda, bueno, cocina fusión, topera behar dugula. Eta posible dela, eh? Errekurso askoz gehiagorik gabe. Eskerrik asko. Eskerrik asko ere, Aizea, Sabin, Aran, Nora, mila esker zuen ekarpenagatik. Eta itxiera emango diogu gaurkoari, atzokoari, eta egiten ari garan lanketa honi urrengo pausua emateko. Eskerrik asko, Aizea, Sabin, Aran, Nora.